Osakidetzako garbitzaileek akordioa egin dute 5 urteko negoziazioaren ostean eta hilabete luzeko greben ostean itxi dute akordioa LABek, Comisiones Obrerasek, ESKak eta UGTek. Iragan larunbatean jakin zen aurre akordioa lortu zutela. Gaur zuten hitzordua patronalarekin akordioa adosteko eta izenpetu berri dute ituna. 5 urteko negoziazio prozesuaren eta hilabete luzetako grebaren ostean adostu dira. ELAk ez zuen sinatu aurre akordioa eta murrizketak onartu izana egotzi die gainontzeko sindikatuei. Gabon, politika arloan hauteskunde kanpainak 6. eguna izan du gaurkoa eta Sánchez eta Feijóoren aurrez aurreko bakarra iraganda. Demoskopioak irabazletzat ematen du Alberto Núñez Feijóo hauteskunde kanpainaren hasiera monopolizatu duen eztabaidaren irabazlea. Eztabaida horrek inflexio puntu bat markatzen du eta hemendik uztailaren 23ko orokorretara erabakigarria izan daiteke. Eztabaidaren ondotik inkestek diote PPek 2 aulki gehiago izango lituzkela, PSOek 4 gutxiago, Voxek 1 gutxiago eta Sumarrek 1 gehituko lukeela. Halaxe da Euskal Alderdiek euren ahotsa izan nahi dute Madrilen Euskal Herritarren erabaki asko bertan adosten eta erabakitzen direlako eta bere biziko garrantzia duela Euskal ordezkaritza izatea Madrilen ere. Gaurkoan Tolosan egin dute jeltzalek euren ekitaldi nagusia hementxe bertan Eusko Pizkundea plazan eta dagoeneko amaitu da, baina bertan Aitor Esteban Madrilgo Kongresuko bozeramaile jeltzaleak adierazi du giza eskubideen defentsan lehenengo urratsa litzatekeela hitzez adierazi du Euskadi nazio gisa defendatzea eta testuinguru horretan euskara hizkuntza baita ere izan beharko litzatekeela lehen hizkuntza eta gainontzeko hizkuntzek ez luketela behar derrigorrezko izan euskara izanik. Testuinguru horretan eskubideen arloan lidergoak direla nabarmendu du Aitor Esteban jeltzaleak eta giza eskubide sozialen defentsan bete-betan lan egiten dutela. Lehenengo defentsa eskubidetan bebai da Euskadi nazio bat bezala defendatzea. Azken baten herri bat garralako, nazio bat garralako eta hori bihurtu behar da, gauzatu behar da hainbeste eremuetan. Beraz, gu guztion eskubideon alde hasten da nazio bezala ditugun eskubideak defendatzen. Eusko Jaurlaritzako larrialdiei aurre egiteko eta meteorologiako zuzendaritzak abisu horia ezarriko du ostiral honetan temperatura altuengatik. 36 gradu inguruko maksimoak espero baitira Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak jakitera eman duenez. Abisu horia ezarriko da beraz. AEMetek ere temperatura altuak iragarri ditu Foru Erkidegoan eta Erriberan eta Nafarroa erdialdean 38 gradutik gorako temperaturak izango dituzte. Horren harira, lehorteari aurre egiteko iparraldeko hondartzetan ura moztu dute dutxetan eta hankak garbitzeko iturrietan. Bien bitartean, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan azken asteetan egindako euriarekin egoerak onera egin badu ere, abereen bazka bermatzeko eta presioen garestitzeari aurre egiteko, jatekoa kanpotik erostea erabaki du Jaurlaritzak. Udan Arbeo. Azken hilabeteotako lehorteek eta kazkabarrek kalte handiak eragin dituzte Euskal Herrian, esaterako Ipar Euskal Herrian Senpere eta Ezpeleta hondamendi eremu izendatu dituzte, pasaden hilean izan zen kazkabarraren ondorioz. Esan dezakegunez, bertako piperraren uztaren zati handi bat galdu da eta era berean lehorteak ere kalte handiak eragin ditu Araban. Esan behar dugu azken 6 asteetan izan den euriteak egoera asko betu duela, baina Araban izan den lehorteak uztaren 20% inguru galdu du. Testuinguru horretan adituek eta agintariek zenbait neurri moldatu dituzte, bai lehortea dela eta edota kazkabarra dela eta ondorengo 2 minutuetan bildu ditugu neurriok. Araban berriz txingor ekaitzak 7.643 hektarea hondatu zituen pasaden astean. Agroseguru estatuko nekazaritzako aseguru erakundeak adierazi duenez, zereal laborantzan izan ziren kalte gehienak. 7.000 hektarea horiek soilik aseguratutako luzaiak dira, eta elkartearen arabera,
Araba izan da estatu osoan ezbehar azalera handiena izan duen lurraldea. Foru Aldundiak iragarri zuen lehen sektorearentzako ezohiko diru laguntza sorta bat prestatzen ari dela. Gipuzkoako eta Lapurdiko kostaldeko zenbait hondartzatan marmokek ziztatutako pertsona ugari hartatu dituzte, azken egunotan soroslek eta ale ugari topatu dituzte. Azken egunetako psikosiaren ondotik eta asteburuaz geroztik egiten ari diren ikuskapenak eta gero, azken orduetan ez da euskal hondartzetan karabela portugesen ale gehiagorik antzeman eta normaltasuna da nagusi. Hala ere, adibiltzeko ohartarazi dute Udan Arbeo. Donostiako Zurriola hondartzan karabela portugesa izeneko marmokaren 7 ziztada hartatu zituzten sorosleek. Astearte honetan igandetik ari dira sorosleak Lapurdiko eta Gipuzkoako kostaldea aztertzen, ugaritzen ari baita marmoka dirudien espezie hau. Gipuzkoako beste zenbait tokitan ere topatu dute, besteak beste Zarautzen, Hondarribian, Getarian edota baita Donostiako Hondarreta hondartzan ere, eta marmoka itxura duen espezie hau Ozeano Bareko eta Indiako ozeanoko ur tropikal eta subtropikaletan eta Ozeano Atlantikoko golkoko itsaslarretan, lasterretan ibili ohi da, baina zenbaitetan Euskal Herrian ere agertu izan da. Taldeka leku aldatzen da itsasaren gainazaletik mugituz eta kolonia erara bizi da. Karabelaren ziztadak ohiko marmokaren ziztadak baino 10 aldiz mingarriagoak dira eta hori hala adituek adierazi dute, ohartarazi dute adi ibiltzeko kostaldean. Kiroletan, Frantziako turrak Pello Bilbao txirrindulari gernikarra zoriondu du Twitterren atzoko 10. etapa irabazteagatik. Hasieran, Espainiako bandera jarri dute, luze gabe ordea okerra zuzendu dute eta ikurrina jarri. De ce Tour de France, le classement général évidemment ne verra pas de grandes modifications et pourtant début d'étape on aurait pu penser que le top 10 allait changer donc à l'issue de cette 10e étape, et Jonas Vingegaard évidemment confirme cette unique, il va endosser un 16e maillot jaune dans sa carrière sur le Tour de France et se rapproche ainsi peu à peu. Sinestekoa, azkenean hainbeste urte daroa zuzenean olako helburu handi bat lortu nahian eta 13 urte ostean turrean garaipen lortzea itzela da. Azken 300 metroetan beste zertan pentsatu gabe aurrera eta nire esprinik onena bota dut Ginorentzak. Di loro, ovvero Pello Bilbao, spettacolare successo. Ez galdu aukerie ikurrinek eskuen geuri animoak emoten etorteko. Hau pasuek, handizen azarie. Ongetorriak gurean gaur gaueko albistegira. Osakidetzako garbitzaileek adostu berri dute akordioa. Labek, Komisiones Obrerasek, ESKak eta UGTek egin dute akordioa patronalarekin eta gainerako langileekin homologazioa lortu dutela iragarri dute.
Lan gatazkekin jarraiki, Industria Espeña enpresak Comisiones Obreras sindikatuko ordezkariak kaleratu du. Comisiones Obreras gaur Gasteizko epaitegietan bildu da eta salatu du kaleratu dutela bere erantzukizunak betetzeagatik. Jazarpena jasaten ari dela azpimarratu dute eta enpresari eskatu dio kaleratzea bertan bera uztea. Gure delegatua den Gorka, jazarpen indartsu bat jasandu hasieratik, delegatua den momentutik, enpresaren aldetik. Jazarpen eta jarraipen sutsua egin du enpresak bere gainean, langileen eskubideak defendatzeagatik, ordu sindikalak lan horretarako erabiltzagatik, eta zentzu horretan sostengu osoa eman nahi dugu lehenik eta behin gure adiskideari, eta bestalde exigitzen dugu enpresako despido hau atzera botatzea. Etxeak berritzeko diru laguntzak handitzea eskatu dio eraikuntzako sektoreak Jaurlaritzari. Lan ugari erdizka geratu direla eman dute jakitera sektoreko eragileek. Ekainaren 19an etxebizitza sailak Europako funtsetatik bideraturiko dirua eskatzeko aukera itxi zuen eta eraikuntzako eragileen arabera hainbat eskaera bidean gelditu dira. Eragileek publikoki eskatu dute Jaurlaritzak aurrekontuetatik dirua bideratzeko arazori konpontzeko. Labek salatu du EHUko ordezkapen politika berriak irakasleen lan baldintzak okertzen dituela. Sindikatuak uste du EHUko zuzendaritzak bere erara interpretatu duela losu legea. Politika berriarekin irakasle ikertzaileen ordezkoek lanaldi partzialak izango dituzte. Iñaki Izaldua EHUko doktore gaiak azaldu digu egoera. Ari garen langile asko egoera prekarioak eta diskriminazioa pairatzen ari gara. Bereziki 3 kolektibo dira egoera larrian daudenak. Batetik, lanaldi partzialdun irakasleak. Irakasle hauek bakarrik klase eta prekarioak gara hainbaten dura gutxira arte ez da kontraturik ere ez geneukalako, baina azkenen urteetan egin den borroka sindikalari esker eta ikasleak mugitu garelako, lortu egin da, behintzat, oin pantaietan ikusten dudan, 800 euro horietaz aparte, 1.200 eurotara ere igotzea gure soldata. Kobratzen dugala ere, gure figura kobratu beharko lukeen 154. Duintasun hortik nik uste pixkat urrun gaudela. Eta tutoretza orduak ordaintzen zaizkie. Eta ezinbestez burutzen dituzten gainontzeko jarduerak, klaseen prestaketa, kudeaketa eta formazioa ez zaizkia aitortzen, hilean 800 eurotik beherako soldatak dauzkate. Eta politikarlora salto, uztailaren 23ko hauteskunde kanpaina betean gara eta proposamen gutxiko eta ikamikaz betetako eztabaida alde batera utziz, gobernu osaketari dagokionez, Euskal Alderdiek gobernua osatzeko giltza izango dute. Eskualdeak behar duena benetako berrindustrializazio plana, gazteen enplegu plan bat, larrialdiko laguntzak ostalaritza, merkataritza eta kultura sektore kaltuenentzat. Eta 0 kilometroko produktuen aldeko apustu irmoa, gure saltokiei eta baserritarrei eskualdean bizi ditugun krisi industrial hauek gainditzen laguntzeko.
Larrialdi klimatikoak ondorioak ditu, eta ikusi besterik ez dau, azken astean, 3 rekord historiko eman direla munduko temperatura maksimoetan. Ondorio latzak ditu, gure lurraren berotasun honek, gure ekonomian eta baita ere gure osasunean. Gure bizitza arriskuan jartzen ari gara. Violentzia matxista. Hori dago, horbe, gogoratu nahi ditut, aurten izandako biktima. Estatu mailan 27 emakume hilda, eta Euskadin 2. Horren kontra be, burrukatu egin behar dugu, eta horren kontra egongo da Eusko Alderdi Jeltzaleare. Egon gara legez, estatutik kanpo basatirikeriak gertatzen direnean. Posta bidezko botoa eskatzeko azken eguna da bihar. Komisiones Obreras Sindikatuak emandako datuen arabera, 2,4 milioi hauteslek eskatu dute momentuz. Eta Espainiako Auzitegi Konstituzionalak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Auzitegi Nagusiak egindako itun bati erantzunez joan den astean eman zuen ebazpena. Ezeztatu egin du Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako udal legearen 6.2 artikulua. Euskaraz jarduteko era ematen die udalei artikulu horrek, barne funtzionamendurako agiriak eta euskara hutsean egitekoa. Urteak daramatzatea hainbat udalek lege esparru horren abaroan funtzionatzen, inolako goraberarik ez du eragin eta kezka handia piztu da orain konstituzionalaren epaiak. Maite Etzani Zarauzko euskara teknikariarekin hitz egin genuen atzo aferaz. Artikulu horrek emate zion lege babes bat, udal askok aspalditik zabalik geneukan bide bati, ez? Zarauzko udalak ere, udal legea onartu aurretik erabakizun euskeraz lan egitea. Nola bestela, gure langile guztiak euskaldunak dira. Urtetan egin dugu lan bakoitzak bere hizkuntza eskakizuna lortzeko. Urtetan trebatu dira langile guztiak beraien lanak euskeraz txukun eta modu errez batian egin ahal izateko. Bi hizkuntzetan lan egitea ez da zilegi, langile bati ezin zaio eskatu bi hizkuntzetan lan egiteko. Orduan, Zarauzko udalak bere garaian erabakizun euskeraz lan egitea eta gaur egun neurri handi batean euskeraz lan egiten dugu, baita gai ez dakit zailenetan ere, zailenak iruditzen direnak, hirigintzan adibidez. Orduan, guretzat udalegia izan zen, babes juridiko bat emate zigun, hartutako erabaki horri babes juridiko bat emate zion. Orain zer gertatuko da? Ez dakit, guk berdin jarraituko dugu euskeraz lanean. Horrez gain, udal legearen epaiaren kontra, kalera atera dira herritarrak, hala nola arrasaten mutrikun edota zarautzen dozenaka lagun atera dira plazara konstituzionalaren epaiaren aurka. Pantaiaren bestaldean, Intza Gurrutxaga daukagu, Euskal Herrian Euskaraz elkarteko kidea, kaixo Intza? Kaixo, arratsaldeon. Esan dugu, ez da, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako udal legearen 6.2 artikulua ezeztatu duela epaile batek, zein da zuen balorazioa? Gertatutakoa oso gogorra da. Atzera pauso handi bat, azken finean euskararen normalizazioa oztopatu nahi dutenen aldetik datorren beste eraso bat izan da. Eta kezka handiz bizi dugu gaur egungo egoera hau. Beraz, balorazioa da, hori, izan dela oso epai gogorra. Hala ere ikusi dugu, azken egunotan elkarretaratzeak egin dituztela Euskal Herriko hainbat herritan, UEMako hautetsiak ere batu direla euskaraz lan egiten jarraituko dutela adirazteko. Zer suposatzen du artikulu horren ezeztatzeak?
Azken finean gaur egun aukera zuten, udaleko zinegotzi guztiek ulertzen badute behintzat euskara, barne funtzionamenduko dokumentazioa, aktak eta bar, euskara hutsean egiteko. Eta, lege honek edo sartu duten sententzia honekin, oztopatuko luketena da euskara hutsean funtzionatzea. Beraz, euskara bigarren maila batean utziz, eta berriro ere, euskararen erabilera oztopatuz, kasu honetan, udalen baitan. Eta hori da, Uemako udalerri askotako udal ordezkariek, da esan dute, momentuz beraien funtzionamenduarekin jarraituko dutela, alegia euskara hutsean egiten beraien eguneroko jarduna, eta hori zen. Zuek ere Euskal Herrian euskarazetik azken aldian hainbat elkarretaratze egin dituzue, duela hilabete bat gutxi gora bera, Nafarroan euskara behingoz ofiziala izateko izan zen azken elkarretaratze hori. Ze puntutan dago afera hori? Ikusiko da, orain Nafarroako gobernua osatzeko momentu hauetan, guk nahiko genuke gai horri heltzea zalantzari gabe, eta aurrenengo momentutik ez geratzea bertan bera eta albo batera utzita. Guk argi esan genuen manifestazio horren inguru horretan, gure helburua datorren legealdia ofizialtasunarena izatea dela. Beraz, guk jarraituko dugu ofizialtasunaren aldeko aldarria egiten, eta horretan lanean, datorren legealdi hori benetan zonifikazioarekin amaituko duen legealdia izan dadin. Horrez gain ere, elkarretaratzez gain, hainbat gauza antolatzen dituzue, ala nola euskaltzale independentisten topaketak egin zenituzten duela hilabete batzuk, hainbat solasaldi eta egoera ala momentu honetan ez dakit zer daukazuen jada pentsatuta etorkizun hurbil baterako? Bai, euskaltzale independentiston topaketaen lehenengo edizioa prestatzen ari gara oraintxe, urriak 7 eta 8 izango da Bilagonan. Eta, lehen aipatu izan bezala, asmoa da euskaldunak elkartzea, euskaldunak eta euskaltzaleak elkartzea, eta, elkarrekin hausnartzeko, saretzeko, eremu erosoak sortzea, eta horretara, asteburu hori bideratzea. Gaur egungo egoeraren arabera, gai batzuk jorratzea izango da helburua. Esaterako, oldarraldi honen arira, erasoei helduko dien arratsaldeko tailerri buruzko tailer bat egitea da asmoa, gazteak eta euskara ere izango dugu hizketagai, pantailak ere bai, beraz, pilpilean dauden gaiai eustea izango da asmoa, eta, jada esan dezakegu nahiko aurreratuta dugula plangintza, eta irailetik aurrera hasiko gara horren berri ematen, eta horixe. Intza, ematen dituzuen pauso horiek gertutik jarraituko ditugu, hemen utzi behar dugu konexioa, mila esker balorazioa egiteagatik, gero arte. Mila esker zuei. Eta gaiz aldatuta, Miren Elgarresta Emakundeko zuzendaria elkarrizketatu dugu gaurkoan 11. Telebistan nabarmendu du azken urteetan lortu diren urratsak errotu eta sustraitu egin behar direla gizartean. Zentzu horretan azpimarratu du beren helburua dela gizarteak eraso sexisten aurrean zero tolerantzia izatea. Nolabait, agerian gelditzen dela, azkeneko urte hauetan lortu izan diren, eman izan diren urratsak, nolabait errotu egin behar ditugula eta sustraitu egin behar degula ondo gure gizartean. Hala eta guztiz ere, benetan, nik gure gizartean benetan konfiantza handia dut. Nik uste dut emandako urratsak azken urte hauetan egiturazko urratsak izan direla, beraz nekez horrelako mezuek eta modu batean ezpadare lortuko dute momentu honetan gure herrian daukagun ikuspegi feminista kolokan jartzeko. Baina beti ere adi egon behar eta erne mantendu egin behar gara. Emakundek greba feminista orokorrean parte hartzeko deialdi zuzena egingo ez badu ere, azpimarratu du grebarekin bat egiten duten emakumeek izango dutela emakunderen akonpainamendua. Izan ere dio, zaintza politikagintzaren erdigunean dagoen gaia dela eta ezinbestekotzat jo du gai horri heltzea.
Biztaratzearen alde soilik ez, nik uste dut zaintza bada momentu honetan politika gintzan eta erdigunean dagoen gai bat. Esango nuke baita ere berdintasun politiketan erderaz esaten dan la piedra de toque, ez? Eta izugarri eragina duelako berdintasun politika guzti horietan eraginkortasuna lortzeko. Horregatik zaintza benetan berebiziko garrantzia du, biztaratzea soilik ez, baita ere grebara atxikituko diren emakume guzti horien akonpainamendua izango dutela emakundetik. Berotsuak izaten ari dira azken egunak Euskal Herri luze eta zabalean. Ostiralean espero da egunik beroena eta termometroak 38 graduraino helduko dira puntu askotan. Lehorteari aurre egiteko bestalde, iparraldeko hondartzetan ura moztu dute dutxetan eta hankak garbitzeko iturrietan. Bien bitartean, Euskal Autonomia Erkidegoan azken asteetan egindako euriarekin egoerak onera egin badu ere, abereen bazka bermatzeko eta prezioen garestitzeari aurre egiteko aberentzako jatekoa kanpotik erostea erabaki du Jaurlaritzak. Lehortea ez bada harria erauntsia da, klima larrialdiak nahiko zoratu du Euskal Herriko eguraldia. Abisu laranja ezarrita dago Nafarroan eguerditik iluntzen arte. Bero boladari nola edo hala aurre egin beharko diote. Nafarroa erdi eta hegoaldean are bero handiagoa egingo duela espero da. Erriberan temperaturak 40 gradura iritsiko direla aurreikusi da. Lehortari lotuta Euskal Autonomia Erkidegoan erakundeetatik ikusi dute egoerako hobera egin duela. Azkeneko 6 aste hauetan hobetu egin duela, forma nabarmenean hobetu duela egoera klimatologikoak. Egin duen euriak nolabait mugatu du genduzken arazoak. Jaurlaritza eta lehen sektoreko ordezkariak bildu dira nekazaritzako eta abeltzaintzako ustietegiek bizi duten egoera aztertu eta aurrerantzan hartu beharreko neurri eta erabakiak zehazteko. Ildo horretan abereen bazka bermatzeko eta prezioen garestitzari aurre egiteko aberentzako jatekoa kanpotik erostea erabaki dute. 1000 tona lasto erosiko dizkio Jaurlaritzak Frantziari. Momentu honetan lasto falta handia dago estatuan. Zati naiz eta Euskadin euria egin duen azkeneko aste hauetan ez da horrimeste ez du egin eta dagoen lastoko burua oso txikia da. Azken asteetan egindako euriarekin egoerak onera egin badu ere Araba erdialdean eta Arabako Errioxan ekoizpenaren 20% inguru galdu da lehortaren ondorioz. Horregatik bigarrenez bildu den nekazaritza eta klima aldaketarako mahaian erabaki dute laguntza hauek onartzea. Joan den asteko kazkabarrek bestalde Araban eragindako kaltei dagokienez horiek zenbatzen eta aseguruen estaldurak aztertzen jarraitzen du Eusko Jaurlaritzak erabakiak hartzeko. 30.000 hektare afektatu zituen eta galera nabarmenak izan ziren. Ipar Euskal Herrian ere Ezpeleta eta Senpere hondamendi eremu izendatzea erabaki dute azken aldiko eurite eta kazkabar erauntziengatik. Bertako piperren uztaren zati handi bat galdutzat izan ostean. Eta Ipar Euskal Herriko kostan berriz aurreikusi daiteken lehortea dela eta neurriak hartu eta ura moztu dute Lapurdiko hondartzetako dutxetan eta hanka garbitzeko iturrietan. Araban berriz pasaden asteko txingor ekaitzak 7.643 hektarea ondatu zituen. Agroseguru estatuko nekazaritzako aseguru erakundeak adierazi du zereal laborantzan izan direla kalte gehienak. Uztailaren 6an txingor ekaitzak Araban 7.643 hektarea ondatu zituen 8.422 lursaietan. Hala iragarri du Agroseguru estatuko nekazaritzako aseguru erakundeak. Behin-behineko datuak dira eta gainera hektarea horiek soilik dira aseguratutako lursaiak. Erakundeak adierazi duenez batez ere zereal laborantzan izan ziren kalteak, baina bestelako ekoizpen batzuei ere eragin die, besteak beste koltzari eta patatari. Lursaietan jasandako ondorioez gain, biltegietako estalkietan izandako kalteen ondorioz, txingorrak eta euriak biltegiratutako zereala kaltetu du herri askotan. Arabako eskualderik kaltetuena Lautada izan da, Gasteiz hiriburuarekin batera. Gaubea, Añana, Kuartango eta Izkiko parkea ere indarrez kolpatu zituen txingorrak. Arabako Errioxan berriz ekaitza zenbait udalerrietara mugatu zen, bereziki Samaniego eta Bastidara. Arabako Foru Aldundiak iragarri zuen lehen sektorentzako ezoiko diru laguntza sorta bat prestatzen ari dela,
Hala ere, momentuz ez dago aurrekontu ofizialik. Iruñara egingo dugu salto orain, Sanferminen 7. eguna izan da gaurkoa, 6. Entzierroa izan da goizean eta lasterketa azkar egiteko aukera eman dute Jandillako zezenek. Leire Martínez. Izugarria da nola juergak entzierroaren seriotasunari luzatzen dion eskua ordu baten buruan. Dena prest da, entzierroa hasteko. Entzierroak goizero Santo Domingoko ikuilu txikitik udaletxe plaza, merkaderes eta estafetakarrikak zeharkatzen ditu zezen plazaraino iristeko. Ordu baten buruan ibilbidea zeharo eraldatzen da entzierroko lasterketa ezagunari tokia uzteko. Karrika garbitzaile, osasun langile, foruzaingo, udaltzain, unai, esiparatzaile eta noski, kazetariak prestu lanean. Nafarroatik 1000 kilometrora dauden ganadutegiak heltzen dira Iruñara, eta gaseko ikuiluetan atxeden txikia hartu eta gero, goizero ibilbidea egiten dute Santo Domingotik arratsaldean zezen plazan torturatuak izateko. Iruindar eta kanpotarra unitzek egiten dute korrika zezenen aintzinean. Duela urte unitz, zoro batzuen ideia izan zena, aski errotua den tradizio bihurtu da egun. Gaur ondo joan da. Zezenak ireki dira eta, korrika polita bat egin dut. 6. entxerra da. Espeziala da, ez? Daude entxerra asko, baina, como ninguno. Lasterkariak ez ezik, parrandazaleak, goiz-goizetik hurbiltzen dira esietan tokia hartzeko. 6:30 etorri gara. Bakarrik gaur etorri gara, Bilbotik. Esi, balkon, leio eta pantailaren bertzaldean adi-adi ikusleak. Eta doike, Jose Aldaba dugu egunero, zauritu eta adarkatuen partearekin. Bueno, hasta el momento 2 solicitudes de traslados a centros de urgencia, desde el tramo de Telefónica ambas 2, una por contusión con deformidad en pierna, con traslado al Hospital Universitario de Navarra y una segunda persona atendida por herida no penetrante en pierna que ha sido trasladada al centro Dr. San Martín. Gaurkoan ez da adarkaturik izan. Bai ordea, adrenalina, urduritasuna eta emozioa protagonista Sanferminetako entzierroan. Eta Sanferminetan beste dozein festatan bezala jatekoak garrantzi handia du. Horregatik Iruñean gosaria apropos bat non egin dezakegun ezagutuko dugu. Mainu eta txurro denda. Sanferminetan ohiturazko gauza unitz dago. Horien artean famatuenetariko bat Mainuetako txurreria da. Hemen goizean goizetik sekulako ilarak izaten dira. Eta gu, sukalderaino sartuko gara. Entzierrorako ernatzen direnek eta gaupasa egiten dutenek, topo egiten dute goizero Mainuetako karrikako ilara luzean. Izan ere, Sanferminetan, 100 eta 100 lagun joaten dira txurroak erostera goizero Iruñeko Mainueta karrikako txurro denda famatuan. Mainueta karrikako txurro dendak 6. generazioa du, eta txurroak garai batean bezala egiten dituzte. Gogorra, bai? Gainera, goizeko 6etan igitzen dugu logure askorekin. Oain dela, 150 urte egiten zituzten bezala egitea. Hemen jarraitzen dugu, era berean egiten, hori da. Eta, irabiltzen dugun olioa, irina, eta bar, Pirineotan hartutako egurra, bai? Hemengoa, Nafarkoa. Azkenean ez dago seketu handiagorik. Suetan, 11 langile eta txurro salmentan, bertzeain bertze lagun. Nola egiten diren, duela 150 urte hasi ziren eta horrela egiten dira berdin-berdin, eta badaukaten ere ke usain hori eta zapore hori, hori ere bereziak egiten dituzte. Bisitariak ez dira falta Iruñan bizirautea lortu duen ahaldezarreko denda zaharrenetariko batek. Eta ilara luzea egin eta gero lortu ditugu gure txurroak. Mainuetako txurro denda Sanferminetan eta egun berezietan bakarrik irekitzen dute. Hortaz, oraindik parada duzue Sanferminetan gosari goxo bat egitera joateko.
Iruñatik mugitu gabe, Sanferminak alde batera utzita, Boixos Noiz talde ultrako hainbat kide atxilotu dituzte azaroan Iruñeko Espala taberna erasotzeagatik. Bartzelonako ultren aurkako operazioa ireki du poliziak eta hainbat kide atxilotu ditu. Joan den azaroan, Iturrama auzoko Espala taberna erasotu izana egotzi diete. Kulturarlora salto, Gasteizko udalak 400 ekintza baino gehiago antolatu ditu Andra Mari Zuriaren jaietarako. Kontzertu ez gain, umorea, folklorea, Arabiar Zokoa eta Florida Parkeko dantzagarriak ere izango dira protagonistak. Ciudadana. El sorteo se va a realizar a Hemeretzigarren mendearen amaieratik, 20. mendearen erdialdera, Donostia eta Gipuzkoa turistikoki iragartzeko kartelek izan zuten indar grafikoa aztertzen duen erakusketa ikusgai dagoia da San Telmo Museoan, aldi horretako marrazkilari honenen eskutik. Klima ideal, udako kartelak San Telmo Museoan egongo den erakusketa da, urriaren 15 bitartean ikusgai izango dana. Bertan, kartel ezberdinak ikusiko dira, eta guztiek amankomunean dutena da, Donostia eta Gipuzkoa ezagutzera emateko eginda daudela, helburu horrekin eginda daudela. Beraz, bi gai uztartzen ditu, alde batetik ilustrazio grafikoaren evoluzioa, eta bestetik gaia bera, zer dan adierazten dana eta zer dan adierazten ez dana. Erakusketa 7 ataletan antolatuta dago, eta bakoitzak gai bat lantzen du. Gai bakoitzean ikusten dugu gai bera nola landua izan den denboran zehar. Lehenengo atalean, turismo nortasuna eraikiz izenburupean ikusten dana edo erakusten dana nola hasiera baten erreferentziak oso internazionalak direla, beste edozein tokitan izan zitezkenak, eta gitxika nortasun propio bat eratzen dela, nortasun grafiko bat. Egia da, Donostiak erabaki bat hartu duela, erabaki politiko bat hartu zuela 19. mende bukaeran, Donostia turismo indargune bat izan behar zala. Baina grafikoki beranduago iritsi zen. Karteletan Donostiako irudia agertzen da, ikusgarrienak diren atalak, baina badago baita ere beste irakurketa bat, beti emakumeen irudia agertzen dela. Eta garai bakoitzean, emakumearen itxura, saldu naizen irudi hori lotutako itxura zen, irudia zen. 20. hamarkadan, kartelen ekoizpenak gorakada handia bizi izan zuen. Faktore asko daude, baina oso esanguratsua da, sasoi horretan lehiaketak egiten hasten direla. 2. atal honetan, ideiak leian izenburupean, lehiaketa ezberdinetako adibideak ikusten ditugu. Lehiaketa berez, prozesua bera ere difusiorako bide moduan erabiltzen da. Deialdi egiten da,
normalean atzean edo turismo patronatua edo bestelako erakunde bat egon daiteke, deialdia egiten da, gero eskaintza jasotzen dire, erakutsi egiten dira, eta guzti hori difunditzen doan prozesu bat da. Beraz, lehiaketa oso bide erabilgarria izan da promoziorako. Adibide hauetan, San Juan, Zarautz edo Donostia bera, erakusteko modu ezberdinak ikusten dira. Batzuk irudia hartzen dute, beste batzuk argazkiak sintetikoagoak, argazkiak eta objektuak aukeratzen dituzte, beste batzuk igual klasikoakoak izan daitezkenak, edo azkenik argazkiaren indarra eta kolaxaren hizkuntza erabiltzen dutenak. Bizitariek zeregin bat behar zuten, eta orduan ekitaldi ezberdinak antolatzen dira. Berez, gela honetan, bi atal daude. Batean, jolasa eta diversioa ikusten da, eta beste aldean berriz, euskal jaien sorrerari lotutako atala. Kasinoak izan ziren eskaintza zabaletariko bat, bai Gran Kasino, de San Sebastian edo Gran Kursal. Jokoa debekatzen danean, beste modu batera ere aurrera jarraitzen dute, eta batez ere ekitaldi ezberdinak egiten dituzte, jai tematikoak egiten dituzte, eta bakoitzak bere kartela izango luke. Karteletan elementua oso esanguratsua da, arte efimero bada. Ekitaldi bat saltzeko eta gero bukatu egingo dana. Horrek asko eragozten du material hori ondo gordetzea eta babestea. Berez erabiltzeko eta berez erraz bukatzen den materialak direlako. 20. hamarkada oso aberatsa izan zen kartelgintzan. Orain gauden areto honetan Gipuzkoako ereduak ikusten dira. 3 urtetan, 3 kartel hauetan estilo erabat ezberdinak daude. Bata marrazki gileagoa edo karikaturarantz doana, beste bat errealistagoa edo figuratiboa izango dana, eta gero txikiren estilo pertsonala 3. Oso laburrean, eskaintza ezberdinak. Atal honetan, kultura eta komertzioa daude ikusgai. 50-60 hamarkadetan, eskaintza zabaltzen zijoan, eta guztiok ezagutzen ditugun zinemaldia eta jasaldiaren sorrera da. Edizio bakoitzak bere kartela zeukan. Tomas Hernández Mendizabal da autorea eta oso estilo pertsonala dauka. Azken atal honetan, kirolak azaltzen dira. Hori ere eskaintzaren barne zelako, eta oso eskaintza zabala zen, bai zaldi lasterketak, lasarteko autolasterketak, tenisa, bizikleta eta nola ez, traineruak eta balandrak. Estropadak saltzeko modu ezberdinak ikusiko ditugu gela honetan. Era berean, lehenengo aldiz, lasarteko autolasterketen kartel guztiak ikusteko aukera egongo da. Kartel asko dago, eta horrez gain, esku horriak, pegatinak eta bestelako elementuak. 250 pieza baino gehiago daude, eta asko museoak dira, baina beste asko, beste toki batzuetatik ekarritakoak, Bilboko Arte Ederren Museoak, Koldo Mitxelena, eta partikular asko. Eskerrak eman dizkiegu guztiei, eta batez ere, gonbitea luzatu nahiko genieke bizitariei, benetan merezi duen erakusketa badala uste dugulako. Uztailaren 12-tik 30 ospatuko da Urmuga ibilbide musikatua. 19 egunetan osatuko dute ertz luzearen zeharkaldia Oinez Angulo portutik 3 erregeen mairaino. Aurrera zuzen aurrera ibiltzen, inguruan zer gertatzen ari den ikusikape. Ez oildu jakin nahi zenuenean noiz altxatu ispilu horren aurrean bizpairu segundu igarotzean
Eta atzoko geltokia saioan, Iruñeko autobus geltoki zaharreko geltokia proiektua ezagutzeko aukera izan genuen. Katrin Ginea proiektuko koordinatzaileak azaldu zuen, ekonomia solidarioa eta elikadura burujabetzaren bozgoragailu den kultur espazioa dela geltokia. Hemen gaude geltokin, geltoki proiektua, garai bateko autobus geltoki zaharrean kokaturik dauen proiektu soziala da. Autobus geltoki berria ireki zutenetik 10 urtez itxia egon zen espazio hau, eta duela 5 urte kultur espazio bezala ireki genuen, ekonomia solidarioa eta elikadura burujabetzaren espazioa da, edo bozgorailu den kultur espazioa da. Geltokik 3 arlo ezberdin ditu, alde batetik kultur espazioa, garai bateko lehiatilen zonaldean dagoena, hau bat, eta gero beste gune zentral guztia, bertan jarduera ezberdinak egiten dituguna, kulturarekin lotua daudenak, bertako artistei espazio uzten diegu, kilometro zero, esan dezagun artistetan ere bai, eta gero beste 2 arloak dira denda eta taberna. Hau geltokiko denda da eta garai bateko autobus takiletan dago kokatuta. Bi zonaldetan banatuta dago, alde batetik bigarren eskuko arropa eta liburuak, traperos demagausekin egiten dugu lan, eta beste aldetik elikagaiak. Elikagaiak ekologikoak, sasoikoak, bertakoak dira. Hemen erdian baditugu frutak eta barazkiak, sasoikoak, eta takiletan baditugu esnekiak, kontserbak, eztia, kakaoa eta kafea, bidezko berkataritzakoa, eta beste hainbat gauza ere. Hemen geltokiko taberna dugu, bizkate gure lan modua azaltzearren, egiten dugu bizkate geltokiko proiektu osoak duen filosofia jarraituz, jarraitzen dira, bizkat logika berean egiten dugu lan. Hau da, produktore txiki sare batekin egiten dugu lan, zeinan beti saiatzen garen bertako produktuak erabiltzen, alden einean sasoiko barazkiak, haragi produktore txikiak eta bar, eta hori, pixkat beti saiatzen gara filosofia horretan lan egiten, pixkat ulertzen dugulako gure ekarpena ere ostalaritza eredu ezberdin batetik egin daitekela, eta horretan dihar dugu, goaz gure bidea egiten gutxinaka eta ongi doa azitzen doa gutxinaka. Hemen parte zentrala deitzen dugun honi, jarduera kulturala burutzen dugu batez ere. 3 takila ezberdin hauetan beti izaten dugu erakusgai artista lokal eta amateurren bat. Eta kanpoko partean batez ere burutzen ditugu aktibitate kulturalek eta gastronomikoak. Beti saiatzen gara pixka bat 2 arlo horiek uztartzen. Egiten dugu, alde batetik eszenatokia izaten dugu, izaten direla hilabetean behin kontzertu ezberdinak, beti dira artista lokalak etortzen direnak. Gero ere egiten dugu gastrosoua eta katak, ekoizletika ora ditzen dugun horiek, eta beti izaten da pixka bat ekartzen dugu ekoizle bat, bertako ekoizle bat, eta ekologikoan lan egiten dutenak. Bere produktua ematen dugu dastatzera, eta uztatzen dugu ere kultura aktibidades berdinekin, hori gastrotxouan. Eta azkenean gure helburua ez hainbeste produktua ezagutaraztea, baizik eta atzetik dagoen lan guzti hori. Hortan pixka zentratzen gara, eta bai kulturan. Eta gero, gure aktibidadeetaz aparte ere, irekia dago beti geltoki, Iruñako elkarte eta talde ezberdinei, beraiek ere hemen bere lekua dute, beraien aktibidadeak proposatzeko gure lan hildo horien baitan dauden bitartean. Yo
geltoki sortu zen beste ekonomia bat posible dela ezagutzera emateko, ez? Pertsona erdigunean jartzen duen ekonomia ere, ez? Ekonomia kapitalistak pertsonak erabiltzen ditu medio bezala, etekin ekonomikoa ateratzeko, ez? Dirua ekonomia solidarioan aldiz, alderantziz da, ez? Medioa dirua da, baina pertsonaren ongizate batengatik, ez? Guretzako oso garrantzitsua da, bertako ekonomia, bertan gelditzea, eta gure bizi lagunak diren edo gure familikoak diren ekoizle eta herrietako ekoizle horiek eta adibidez lan baldintza duin batzuk izatea eta gure bertako langilek ere lan baldintza duinak izatea. Eta pixka bat sortu zen hori, eskaparate moduan esan dezagun ekonomia solidarioa ezagutzera emateko, ez? Eta elikadura burujabetza baita ere. Eta kirol arlora salto Ironman ekitaldiak 58 herrialdetako 1.400 kirolari bilduko ditu uztailaren 16an Gasteizen. Goizeko 8etan hasiko da Uribarri Ganboa urtegitik eta kirolariek 3,8 kilometroko zirkuitoa osatu beharko dute. Bizikletaz 180 kilometro egingo dituzte eta azkenik 42,2 kilometroko maratoia egin beharko dute. Jaietara bueltan, Andra Maria Zuriaren pilota txapelketa bueltan izango da abuztuaren 4tik 8ra, hogeta pilotalekuan jokatuko da eta pilotari bikainak bilduko ditu txapelketak. Sarrerak Entradas Fronton web orrialdean eros daitezke. Emakumezkoen pilotarekin jarraiki, 2. plazaz plaza txapelketan tolatu du A2 pilota elkarteak, iazko formatu bera erabiliko da. Maila handiko 16 pilotarik hartuko dute parte, 2 taldetan banatuko dira pilotariak, eta talde bakoitzean aurrelari naiz atzelari guztiek elkarrekin nahasita jokatuko dute. Pilotari bakoitzak ligaskako 4 partidu jokatuko ditu. Eta hau ja 3. edizioa da, aurten oso indartsu ikusten duzuen ez bueltatzen ga, eta gogo handikin herritako plaza bita gure pilotan soinu hori eramateko, ez? Bueno, txapelketai dagokionez, iaz formato berria jarri ginen martxan, nik uste gustatu zitzaiula eta berezi izan zela atzelari ezberdinekin ibiltzea,
eta aurten formato bera erabiliko du. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, Eleaboaren amesten abestiarekin agurtuko zaituzte, gustatuko zeizuelakoan, besterik ez. Gure aldetik horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian dituzuela eskuragarri. Ongi izan eta bihar arte. Batzutan zurekin bat, lo hartzerik ez daukat, zaila zaita ametz egitea, ametzetan, bizi bat amesten dut, baina asmoak betetzeko, astirik ez dut jada. Begiak itxi ezin